Ametxe eta Elzar aspaldiko lagunak dira. Batzutan aurrez aurre egoten dira, baina ez beti. Eta orduan mugikorra erabiltzen dute. Teknologia gogoko dute eta badakite mezuak mugikor batetik bestera sarean joaten direla eta sareko hori edonork ikusi dezakela. Horregatik, mezuak inork ez ulertzeko moduan bidali behar dituzten, nolabait ezkutatuta, zifratuta. Noski, Ametxe eta Elzar ez dira mezu sekretuak trukatu dituzten lehenak. Mezuak ezkutatzearen ideia aspaldikoa da. Gudetan, oso garrantzitsua da etxaiari mezuak ezkutatzea. Bigarren mundu gerran, alemaniarrek mezuak zifratzeko enigma makina erabili zuten. Alan Turing eta John Clark aritu ziren mezu horiek deszifratzen, eta alegin horrek informatikaren sorrera ekarri zuen. Julio Cesarrak ez zuen konfiantzarik bere mezulariengan, eta bere generalei mezuak zifratuta bidaltzen zizkien. Letra batzuk beste batzuekin ordezkatuz. Cesarren zifraketa da hori. Hori jakinik, Ametxek eta Elzarrek Cesarren zifraketa erabiltzea erabaki dute. Zifraketa metodo erreza da eta ideia orokorra ulertzeko balioko digu. Ametxek bai esan nahi dio Elzarri Julio Cesarrek egin zuen moduan. Alfabetoko hiru posizio eskuinetara dagoen letrarekin ordezkatuko du bere mezuaren hizki bakoitza. Orduan, beren ordez E, haren ordez D, eta iren ordez L, bairen ordez EDL bidaliko du. Norbaitek ikusten badu ere, ezingo du lertu. Eta ez bidali nahi badu, probatzen hasi eta eren ordez H, eta zetaren ordez alfabetoa bukatu zaio. Nola konponduko du? Asko zerrazagoa da alfabetoko letrak erloju moduan jarri eta hori erabiltzea mezua ezkutatzeko. Eren ordez H, eta zetaren ordez, hiru pauso eskuinetara C. Bai erraza bain. Eta izkien ordez zenbakiak erabiltzen baditu? Ez ezkutatzeko E lau da, eta zeta hogeita bost. Ezkutatzeko gehiru kalkulatuz, lau gehiru zazki, H da. Hogeita bost gehiru, hogeita zortzi. Ze letra da hoi? Alfabetoan hogeita sei letra bakarri daude. Hasi da hasieratik, hogeita zortzi posizio kontatzen eta alfabetoari buelta oso eman eta bi zenbakira iritsi da. Alegia, hogeita zortzi bi izan beharko litzateke sistema honetan. Orain bai, ze letra bihurtu da. Nola, hogeita zortzi bi dela? Bai, kontaketa modu horri, erlojuaren aritmetika edo aritmetika modularra esaten zaio. Alfabetoak hogeita sei izki baditu, letra bakoitzari 0 eta hogeita bost arteko zenbaki bat dagokio, eta ezkutatzeko baturak tarte horretan egon behar du. Ez dagoenean, zatiketaren hondarra kalkulatzen da. Horrela, hogeita bosta ezkutatzeko, hogeita bost gehiru, hogeita zortzi, zati hogeita sei egin, eta hondarra bi da. C, hori batuketa modularra da. Ametxek pozi bidali dio mezua Elzarri, baina honek ez du ulertzen. Badaki, Ametxek letrak tukatzen dituela, baina zenba posizio mugitu ditu. Ez daki, esan egin beharko dio, baina nola egin dezake hori beste inork ikusi gabe? Ezkutatze sistema konpartitzeko gakoa zein dan adostu behar dute beste inor jakin gabe. Kasu honetan, bile jakin behar dute gehiru egingo duela. Nola egingo dute ordia? Ametxek, Diffie-Hellman izeneko metodoa topatu du, gako sekretua konpartitzeko balio duena. Metodoaren ideia hau da. Ametxek kolore bat aukeratuko du, laranja, eta Elzarrek beste bat, urdina, eta sekretupea mantenduko dituzte, inori erakutsi gabe. Orain, edonork ikus dezakeen beste kolore bat aukeratzen da, horia, kolore hori publikoa da. Ametxek bere kolore sekretua kolore publikoarekin nahastuko du eta lortutako kolore berria Elzarri pasako dio. Elzarrek berdina egingo du. Bere kolore sekretoa horiarekin nahastu eta Ametxi pasa. Orain, Ametxek Elzarrengandik jasotako kolorea bere kolore pribatuarekin nahastuko du eta Elzarrek berdina egingo du. Bi kasuetan hiru kolore nahasten dira. Ametxen kolore pribatua, Elzarren kolore pribatua eta kolore publikoa. Beraz, emaitza berdina da. Lortu dute kolore komun bat. Hori izango da gakoa. Baina eta egoak ezin aldu gakoari zein den asmatu. Bakoitzaren kolore sekretua ez da inoiz ona publikotik utxean pasa, beti horiarekin nahaztuta. Nahasketaren emaitza eta nahasketako kolore bat ezagututa, posible alda beste koloreak zeintzu diren asmatzea? Ez, ezta? Hor dago Diffie-Hellman metodaren arrakasta. Orain Ametxek gakoa erabili dezake bere mezua ezkutatzeko, eta Elzarrek gako bera mezuaren esanahia jakiteko, arazoa konponduta.
Ametsa eta lizar ezin dira ordea margoekin ibili. Nola egin dezakete hori matematika erabiliz? Diffie-Hellman metodoak hainbat urrats ditu. Hasteko, gako publiko bat aukeratuko dute. Berdin da jendeak ikusten badu. Bi zenbaki izango dira. P zenbaki lehena eta G. Adibidez, P berdin 23 eta G berdin 5 zenbaki parea. Ondoren, ametsek eta lizarrek beren gako pribatua aukeratuko dute. Hori ezin du inork ikusi. P23 baino txikiagoa den zenbaki bat aukeratu behar dute. Ametsek A berdin 3 aukeratuko du eta lizarrak A berdin 7. Koloreak nahasi diren bezala, gako publiko eta pribatua kombinatu egingo dira. Berreketa modularra. Ametsek gako publikoko G berdin 5 hartu eta bere gako pribatuarekin berretuko du. Hau da, 5 berriro. Eta modularra izan darin, beste gako publikoarekin 23rekin zatitu. Eta hondarra kalkulatuko du. Kasu honetan, 5 berriro 125, zati 23, 5 eta hondarra 10. Hondar hori, 10 zenbakia alegia, lizarri pasako dio. Antzera, lizarrak gako publikoko G berdin 5 hartu eta bere gako pribatuarekin berretu, hau da 5 ber 7, 23rekin zatitu eta hondarra kalkulatuko du. Kasu honetan, 5 ber 7 zati 23, hondarra 17 da. Hortxe dauka, 17 zenbakia, ametsi bidaliko dio. Ametsek eta lizarrek gako bera edukitzeko Diffie-Hellman metodoaren azken urratsa falta dute. Ametsek jasotako zenbakia, 17, bere zenbaki sekretuarekin berretuko du, modularra dela ahaztu gabe. 17 berriro, zati 23, hondarra 14, hori izango da gakoa. Lizarrak ere pareko kalkulua egin behar du. Jasotako zenbakia 10 bere zenbaki sekretuarekin berretuko du, 7rekin. 23rekin zatitu eta hondarra gorde. Ara, orain ere hondarra 14 da, ametsek lortu duenaren berdina. Izan ere, biek kalkulo bera egin dute. 5 berriro bertzazpi kalkulatu du batek, eta 5 bertzazpi berriro besteak, eta ondoren zati 23 egin eta hondarrarekin geratu. Horregatik iritsi dira emaitza berera. Hau matematika da, eta ez magia. Ametsek eta lizarrak badute adostutako gakoa 14. Orain, has daitezke bata besteari mezu zifratuak pasatzen. Mezuak eskutatzeko 14 posizio eskuinera desplazatu behar dira izkiak, eta deszifratzeko 14 ezkerrera. Egoak ikusi du lizarrak eta ametsek 17 eta 10 zenbakiak trukatu dituztela, eta gako publikoa ere ezagutzen du. Horrekin, asmatu aldezake adostu duten gakoa. Bi koloreen asketan oso zaila zen zein bi koloreen astu ziren asmatzea. Eta orain, ametsek 5 berra modulu 23 berdin 10 kalkulatu du. 5, 23 eta 10 ezagututa, haren balioa kalkulatzea errezalda. Kalkulo matematiko hori oso zaila da. Egoak probak egin ditzake noizki. Ber bat ez da, ber bi ez da. Zenbat proba egin beharko ditu? Gutxi gora bera, P berdin 23 adina eta P oso handia bada, ezinezkoa da. Gauza bera gertatzen da lizarrek egindako kalkuluarekin. Berreketa modularraren berretzailea kalkulatzea oso zaila da. Koloreekin gertatzen den bezala, zenbakiekin ere oso zaila da aldenantzizko kalkulua egitea. Hor dago Diffie-Hellman metodaren arrakasta. Gakoa adosteko egin behar diren kalkuluak errazak dira, baina alderantzizkoa egitea oso zaila da. Kalkulu hori egitea hain zaila denez, gakoa partekatzea segurua da. Ametsek eta lizarrak zenbaki txikiak erabili dituzte, baina kriptografian zenbaki oso handiak erabiltzen dira. Eta horrela, kalkuluak ezinezkoa bihurtzen dira ordenagailu indartsuenentzat ere. Gakoa konpartitzearen problema konpondu digu Diffie-Hellmanek, baina erabili dugun zifratze sistema ez alda sinplegia. Bai noski, baina hori beste arazo bada eta beste baterako utzi beharko dugu.